errepidendaren arazoko pixate isletak, rotondak, kruzek izte ditugu, eta gero aparte, Espainiak esandako puntuke kubritu ditugu. Pues básicamente dar seguridad en las pruebas, cubriendo los cruces, luego llevando gente de prensa, llevando jueces, pero básicamente dar seguridad en las pruebas. Y la mayoría de nosotros nos encargamos de señalizar los puntos peligrosos y cortar la carretera para que no entre tráfico al circuito. Sí, entre nosotros y gente voluntaria de los club ciclistas aquí, básicamente en carreras amateurs, pues entre todos tenemos que hacer la labor esa. Segun zenbat jende daun esatean apia tierra errexago zaiagoa, ebikinez asko zailtzea, karrera nola dijonde bai, adibidez gaurko karrera luzatzen danen oso zaila izatea dana ondo kubritzea, baina bueno, aldan guztia ikia eta. Karreran barruin joten dienan ezberdin guztik egiten die, pizarra lanak, motoinfo, epaileek eman, prensako jendea eman, kamalak eman, danetik. Nahiko gogorra batzutan, beruakin, hotzakin, euriakin, hemen egon biegara, mutia eta neska moduan. Eta batzutan kotxiak, ambulantziak, pelotoia, pasain bihar ditugu, eta nahiko gogorra esaten da lana, baina gustukoa be bai. Eta horregatik hemen gauz, talde osua, eta asko gustatzen jaku bai. Gure taldean lehenengo gauzia segurtasuna da. Segurtasuna danontzako eukitzia eta erortzen bagero zeo zer baldin bakau, azkenean gure motorra eta gu be bai, aseguraute egotie. Sí, nosotros somos una asociación y que estamos unos cuantos socios y según las necesidades que tenga el organizador, pues vamos unos u otros y dependiendo también del tipo de prueba que sea. Azkenean beste klub bada, baina gure lana beste bat, ezberdina, baina hola dihua. Direktiba bat dakau, 6 pertsonakua, eta batzuk egiten dugu lana karrerak organizatzen, eta holako lanak, beste batzuk deitzen dabe deitzeko lan guztia, beste batzuk sare sozialak bebai eruaten dituzte, beste batzuk errekorriduak begiratzen dituzte, eta nahiko partekatuta hau lana. Kenean gure lana bebai balorain behar da, hemen gauz, danoi laguntzen, voluntario bezala, eta asegurauta egon biha gara. Ze erortzen bagea gure motorra da, guk ordaindu dugu, eta ez dugu nahi gure erramenta azkenean berriro ordaintzia, edo gu bertan bebai, zeo zer txarte eukitzia, eta karrera baten gaitxikan txarte egotia gu bebai. Hombre, pues básicamente el tema que ha pasado ahora en Guipúzcoa con el tema del seguro y eso, porque realmente nos sentimos bastante abandonados, pero a ver si entre todos conseguimos solucionar todo este tema. Lehenengo Eusko Jaurlaritzak inaigea hau konpondu nahien, baina bien bitarten foru aldundikin lortu duguna da diru poltsa bat jartzea, bai federazio galdeatetik eta bai aldundik beste parte bat. Eta horrekin, diru poltsa horrekin lortzen dena da motoenlazek eskatzen duen babesoi motona eta ean erropana eta zeu zer gertago ezkeo diru poltsa horretatik konpondu ahal izatea. Oan dara urte bete federazioekin hitz egin gendun, Eusko Jaurlaritzarekin lanketa bat egiten hasi ginen. Iazko denboraldi bukaran esan gendun, eta iraien esan gendun, aurtengo urten ez ginela hasiko, izan ziren arazo ezberdinen arabera. Eta denboraldia iritsi da, eta gauzak hola zeuden. Bai eskertu behar dutela, bai Santi Osoro, Abraham Olano eta Gipuzkoako Federakuntzak egin dute lan guztia aurrea emateko, eta orain momentu honetan jendek ikusteon bezala Gipuzkoan arazo badaula, konturauko gaiamendi denbora pixatea Gipuzkoako arrazoia zeukela, eta Gipuzkoako lasterketak hobetuko die, eta beste batzuk igual atzetik etorriko die. Azkenen kontutan izan behar dugu, batzu adibidez Azpeitin juvenilien karreran 200 lagun ataziela, eta Gipuzkoarrak egun die, beste egunei pelotoi herri baino gehiago kanpotarra die, kanpotarrak, Euskal Herriko azkenen, Bizkaitarra, Naparrak, Iparraldekok, Arabarrak, eta Gipuzkoan karrera bat gehitzen danen ez da bakarrik Gipuzkoarrentzako kalte, da Euskal Herri osoko txirrindula bintzat. Ezio zer indabe ointxe bertan, momentuz funtzionatzen dau, baina ez da ez definitiboa, orduan itxoiten ari gara,
Eusko Jaurlaritzak zezaten daben, eta, bueno, aber zer ateratzen duguen amendikan, baina, bueno, intxe bertan ondo gauz, nahiko ondo gauz. Aigea, Espainia mailan federazioa sortu gendun, orain dela 15 hilabete. Lehengo astean, orain dela 15 lortu da pixate aurrea legalidadeen barrun aurrea atatzea. Eta arazok hor da, adibidez gauza berri hori forma legala ematea asko kostatzen nahi da, eta, bueno, pasoka bagoat. Aurrenekoa Eusko Jaurlaritzak motoenlazen lana legislatzea, zelan egiten dien, adibidez, seguro etxe bat, Lagunaro, Mafre, Seguros Bilbao nahi zuna jutezea, eta motoenlaze bat ez da seguro nahi, ati gure lana ez da legislauta, hor ez dakizu ez da gidari bat, gidari bat, gai izletan jartzen gan persona bat, kruze baten jartzen da, lan ezberdin edie, ez da legislauta, eta orduan aurrena legislauen markoa, eta gero asegurau. Ez, a ber, hemen azkenen lortzen dana danantzako onura izango da. Gipuzkoan gertau da arazoa, eta, bueno, esan dezagun hemen hasi gehala moitzen, baina, bueno, dudaipe Eusko Jaurlaritzakin hitzarmena egiten deunen, o konpontzen deunen, gutxinez Euskal Herri guztientzako izango da. Gero kanpoko, beste federazio bat sortzen nahi da hor, motoenlazena, Espainia mailan, eta ean bidea egiten nahi die, eta konponbideare hortik etorriko da, baina guain momentun behintzet Euskadi kontzako behintzet ingo deu. Bueno, ilusioz da gogoz, a ber, kosta bintzaio hastea, guan dio gauza asko dare konpontzeko, baina behintzet hasi ingea, eta ez da gutxi.